Hemen gaude Flandestar parlamentuan eta hemen dira Flandestar herriaren eta bere independentzia nahiaren ordezkariak. Guretzat Flandestik oso argi dago eta printzipio orokor moduan onartzen dugu herri orok duela bere etorkizuna libre erabakitzeko eskubidea eta herri bakoitzak duela eskubidea independentzia eskuratzeko. Euskaldunek dute eskubide hori, baita katalanek, eskoziarrek, palestinarrek eta bar. Belgiar estatuaren kasua oso berezia da. 1830ean sortu zen. Belgiar estatua artifizialki eratua izan zen. Belgikak ez du herri batek soilik osatzen, baizik eta bi herrik. Ez da benetako herri bat. Bi demokrazia ditugu Belgikan. Ez dago Belgika mailako alderdirik eta arazoak konpontzeko beti daude bi ikuspuntu ezberdin. Herri bakoitzak iritzi ezberdina du puntu askoren aurrean, baita Europari buruz ere. Batek zuria esaten duenean, besteak beltza esaten du, eta elkarren arteko konpromisoak gero eta zailagoak dira. Independentzia lortu eta gure estatu propioa sortzen dugun bitartean, gure Flandestar nortasun agiria erabiltzen dugu, itxaropenarekin, laster herrien Europa federala eratuko dela. Gora Euskadi independentzia, en gora Flandria. Today, on behalf of Sinn Féin, gaur, Sinn Féinen izenean, nire elkartasuna adierazi nahi dizuet, Euskal Herriaren askatasuna eta independentziaren alde bildu zareten guztioi. Azken urte luzeotan, Euskal Herritik, Irlandaren askatasuna eta independentziaren alde borrokatzen gabiltzan hoi, zuen elkartasuna eta laguntza jaso izan dugu. Guk, gure agurrik beroena bidali nahi dizuegu, eta era berean, aurrera begira, askatasuna eta independentziaren alde daramazuen bidean, sorterik hoberena opa dizuegu. Jakin badakigu, azken urteetan Euskal Herritar eta burkide askok sufritzen ari zaretela. Hildakoak, tortura, kartzela. Egun, askok eta askok kartzelan jarraitzen dute. Horregatik, gogoan ditugu euskal presoak eta euren familiak. Honetaz gain, gure babesa eman nahi diogu gobernu espainola eta frantsesaren aurrean Euskal Herriaren askatasuna eta bakea lortzeko ekimen berriak sustatzen ari den zuzendaritzari. Sinn Féinen izenean eta babesa ematen diguten Irlandarre herritarren izenean, gure elkartasun agurrik beroena bidali nahi dizuet gaur bildu zareten herritar guztiei, eta baita Euskal Herri osoari ere.